Enpresa jardunaldi bat eginda Arabiar Emirerrietan bultzatzen ari den enpresa eta erakunde xedearen 3. jardunaldia hasteko. Horretan, bertako enpresek eta Abu Dhabin duela urte batzuetatik ezarrita dauden euskal enpresek informazioa eskaini diete Patxi López lehendakariarekin batera. Persiako Golfoko xede horretan bertaratu diren 80tik gora enpresei. Bernabeundak inauguratu du jardunaldia eta azaldu du adierazleek erakusten dutela halako suspertze bat bereziki industrian ekonomia orokorra baino hobeto doalako. Undak esan du Eusko Jaurlaritzak lagundu behar diela atzerrian proiektuak kontsolidatu nahi dituzten enpresa guztiei, bereziki enpresa txikia eta ertainei. Txikiari atzerrira ateratzen lagunduko diogu, adierazi du Undak. Arabar Emirerriak aukeren lurra dira, bere ekonomia izugarri hazten ari da. Eta euskaldunok garapen honetan parte hartu behar dugu. Gobernuak hemen dauden enpresei lagunduko die, baina herri bezala jokatu behar dugu. Merkatu honetan, sartzea eta haren hauskundean parte hartzea taldelan bat izan behar da. Euskadiren eta euskaldunon onerako. Lehendakariaren agendan jasotako azken bilera Abu Dhabin, doara egan egin aurretik trenbide sektoraren ingurukoa izan daia guztiz. Hartara, alor horretan besteak beste egingo du inbertsio handiena Emirerriak datozen urteetan. Union Railway da proiektua garatuko duen erakundea eta Kafe Euskal konpainiak horren gaineko interesa erakutsi du. Erakundeak adierazi du pres dagoela Euskadirekin eta Euskal enpresekin elkarlanean aritzeko. Izan ere, datorren apirilean, erakundearen ordezkari nagusia den Nasser Al-Suwaidi Euskadira etorriko da KAF eta Zener ezagutzera, baita bioteknologia eta osasun arloetako beste enpresa batzuk ezagutzera ere. Horixe da itzulitakoan jorratzen jarraitu nahi dugun lehen arramena proiektu zehatzak itxi arte, adierazi du lehendakariak.